Kaixo, gaur Aiaralde Ekintzen Faktoria plazaratu duen azkenengo proiektuetako bat aurkeztera etorri naiz. Proiektu horren izena kultur sortzaileen katalogoa da. Proiektu honen bitartez, Aiaraldeko kultur sortzaileen inventarioa, zensoa sortu egin dugu multimedia webgune baten bitartez. Izan ere, aspalditik gure imaginarioan edo gure egitekoen artean edo gure ametsen artean bazegoen nolabait ere izendatzea eskualdean egon daitezkeen kultur eragile anitzak. Izan ere, guretzat oso importantea da gauzak izendatzea. Gauzak izendatzen ez baldin badira, existituko ez balira bezala dira. Eta azken finean, hau are importanteagoa da kulturaz edo eta arteaz hitz egiten gaudenen, ezta azken finean gaudelako material intangiblearekin lan egiten eta izendatzearen garrantzia goraipatu nahiko genuke. Azken finean baita ere hori dalako gure Aiaraldeko Aiaraldea janzten duen kultura kapa edo kultura unibertsoa edo kultura sistema. Horretarako webgunea egikaritu dugu, eta webgunean jaso ditugu 350 fitxa edota eragile kultura ezberdinak, horiek zerkatuta daude atal batzuetan edota arte disiplina ezberdinetan hurrengoak direlarik. Antzerkia, kulturguneak, dantza, arte plastikoak, bertsolaritza, literatura, musika eta ikus-entzunezkoak. Kultur katalogo honetan, lehenengo topatuko ditugu A-tik Z-ra zerrendatutara sortzaile guztiak, behin sortzaileen A-tik Z-ra topatzen dugun katalogo horretan, klik egin dezakegu edozein sortzaileren gainean, eta bertan topo egingo dugu sortzaile bakoitzaren fitxarekin. Fitxa horretan aurkituko dugu azken finean aipatutako arte disiplinak oso generikoak dira, ezta? Orduan, top egingo dugu sortzaile bakoitzaren nolabait ere arte unibertsoan eta egitekoan murgildu. Hau da, ikus-entzunezkoan baliteke webserieak edota film luzeak eta film laburrak grabatzea. Orduan, fitxa horren barruan aurkituko dugu artista kontekstualizatzen duen testu txiki bat, horretaz aparte, bere argazki bat aurkituko dugu eta azkenengoz bere sare sozialetarako linkak. Hau da, bai Instagrama baldin badu, Facebooka, Twitterra, YouTube edo dena dela. Artista hauek disiplinaka banatuak daude eta horretaz aparte webgunean dago sail bat Mediateka izenekoa eta Mediatekan aurkituko dugu, ez zuzen ere, Mediateka, multimedia Mediateka, bertan aurkituko ditugu alde batetik ikus-entzunezko material ezberdinak, eta batetik Spotify lista bat, non aurkituko ditugu Aiaraldeko sortzaile musikari adibidez zerrendak, eta bestalde ikus-entzunezko lista ikus-entzunezko baliabide batzuk. Zertarako azken finean ezagutzeko nik zer daki sortzaile baten, ikus-entzunezko berri baten aurkezpena, spota, trailerra, edo bere rueda de prensa bat, edo bere proiektu aurkezpena, edo klip bat, nolabait ere ikus-entzunezko informazio hori egongo da. Bilatzen duguna webguneen bitartez, izatea webgune bizi bat eta dinamikoa, eta denborarekin urratzez urratz aberazten joatea, eta baliabide berriak sortzea webgunean bertan, eta izatea baita ere kohesio virtual espazio bat Aiaraldeko sortzaile ezberdinentzat, eta bide honetatik aurkezpenean esaten nuen bezala, hasieran oso importantea da izendatzea existitzen dana, eta zentzu horretan eragin nahiko genuke baita ere informazio honen transmisioan eta jartzea eskualdeko eragile ezberdinen eskuetan katalogo hau erabilgarri izan dadin demagun ikastetxe batean lantzeko eskualdeko sortzaileen sarea, ehuna. Eta bukatzeko aurkezpen hau, webgunean badago toki bat gurekin harremanetan jartzeko, beraz,
baliteke jaso ditugu fitxa eta izen asko, baina baliteke baten bat ahaztu izana, beraz norbait faltan botatzen baldin baduzu, edo eta ekarpenak baldin baduzu webgunea aberazteko gurekin harremanetan jarri eta aintzat hartuko dugu proposamena.